Mairu Zarrabe bidartarrak Sanotze enpresa sortu berri du. Duela urte erdi inguru abiarazi du bere bidea. Sanotze enpresan egiten dudana dira animale kaltegarriak, izan da dira arratoi, eltso edo listor asiatiko eta europar eta baita lestafinak, labe zonborroak baita ere egiten ditut. Bai bada beharra, bereziki dira jadanik enpresa batzu, baina ez direnak oso ongi bildi, bezero batzuekin eta ondorioz ni biltzen naiz orain horien tokia hartzen. Gehienik izan dituan eskaerak izan dira gehien bat arratoien zat, zen aski berandu hasi naiz lanean, abuztu astapenean denbora osoz hasi naiz eta ia listoren garaia pizka pasatu zen. Gelitzen dira oraindik kabi batzu, baina sasoi gehiengoa ja pasatua da. Eta orain ari naiz oraindik pizkat eltsuekin, baina gehien bat arratoi eta labe zonborroekin. Eta hor ikusten da, hemen ez dela deusiana izan, ondorioz utziko dugu denbora gehiago, ean pizkanaka sartzen diren, pozo nahi ateko. Ideia hori sortu zait duela urte terdi pasa, kamioi girari nintzelarik eta aski nuen lan hortaz, ondorioz beste zerbait egiteko gogoarekin ibili naiz sekatzen, eta ikusi nituen YouTubeen lan hortan ibiltzen den beste baten bideoak, eta ondorioz gogoa eman zidan eta formakuntza kasi nituen. Hemen dugu urzikinen tapa, eta hemen burdin ari horren gainean bazen pozoina, eta ia ikusten da iana izan dela. Ondorioz hor, badira agatoiak edo saguak hemendik pasten, eta ia garbiketa bat egina izan da. Aldiz, atzeko plakan, hemen euritako urren plaka hortan, hemen ikusten da ez dela iana izan. Urak du justu pizka bat xehatu, baina hemen sagurik ez da. Bere lana herriz herri eta etxez etxe egiten du, gehien bat Ipar Euskal Herrian. Izan badila Donapaleutik kostaldera arte, landesetan ez sobera oraindik, eta ni Euskal enpresa naizenez, nahi nuke gehien bat hemen ibili. Hala ere, bere geltoki eta lan bakoitzak badu bere berezitasuna. Listor asiatiko eta europarrentzat bada modu nagusiena da per metrin deitzen den produktuarekin, hauts zuri bada, kabi barnean ematen dena, eta horren bitartez pozo hintzen dira eta gero hiltzen dira. Lestafinak egiteko da listorren prozesu berdina. Hauts zuri hori per metrin ematen zaie edo kabian edo haien gainean eta hiltzen dira. Eltxoekin ere geroz eta lan gehiago egiten du, tigre eltxoa asko areagotu bai da, eta honen aurrean ere hainbat alternatiba eskaintzen ditu, feromona eta gas bidez ehizatzen dituena, edo baita txikiagoa ere, momentu konkretuetan uxatzeko balio duena, adibidez, kanpoaldean afaldu nahi badugu. Eta gero hemen barnean ikusten da argi gorritxo bat pizten dena, hori da erresistentzia bat. Horrek frogatzen du butana ari dela erretzen, eta butana errez, hau berotzen da eta hau bajeatzen da. Eta ez da segiduan ibiltzen, baina 5 minutaren buruko hasten darik ongi bajeatzen, ondorioz eltxoak usatzen dira. Handiagoak diren animaliekin ere egiten du lan. Bereziki baserrien inguruan eta oian inguruetan etxe bizitzak oianetik hurbil direlaik, izaten dituzte azeriekin edo azkonarrekin arazoak, ondorioz trampa horiek ematen dira, kaiura lodi horiek. Orduan hemen azeriari adibidez ematen zaio agoltze bat edo sagarzatzi bat edo mahatxidora. Hortik sartzerakoan, janari harrapatzeko momentuan, hankarekin hori unkitzen duelarik, kaiola ixten da. Eta animalea harrapatu da. Eta harrapatzailea harrapatu edo berekin harremanetan sartzeko. Orduan badut nire internet sitioa, Sanotze deitzen dena, Googleen atzematen dena. Badut ere nire zenbaki profesionala. Sanotze enpresa berria beraz, animali kaltegarriei aurre egin eta bizi erosoago baten mesedetan.